baina gero nion lastu nintzen erdera, ikasi nuen amengo euskera, ikipuzkoeraz. Bueno, baina... Ikipuzkoeraz ikasi nuen. Baina, bai. Bueno, eta orduan, zuk akorduen dekozu, edo goguen dekozu, nola hasi izan gerra? Zelan hasi izan gerra, edo gerra hasi izan, edo... Zazpi urte nazez. Gero sonatzen egin du mundakan, gero hasi zen Gernikatik, etortzela jendia eta asuntoz ezagutek mundakan ere, Gernikatik ez egin da, eta Gernika dana suntzitu zitzula eta damaz ez baina, ez dira gazte egin da, dira aurrango konturatzen, gero bai. Eta aite nun egoen gerra hasi zanien, zuekin? Edo... Eraman egin zuen gerra? Gota mauturtekin? Gota urte zituela, eraman? Gota mazazpe gehiago ez dakazen. Eraman zuen da, gelitzu bilan danak, behi neska sarrenak joan ziren Durangora neskabe eta beste amagik gelitzu bilan ondakan. Eta aite, orduan frentera eroen zuten, ez da? Bai, ala zen. Ez frenten ezin ibili, zen trintxerak A las trincheras llamaron. zapadore modu. A las trincheras zapadore que llamaron. Allí le llamaron, a las trincheras. Y allí con tantos aviones por arriba. Eta askotan etortzen zan etzera, Que ba, behin edez. Junezko zatorrik eixo. Esan etorri gehiago. Atzintzoen da. Utzi gora bera badakizue nos desagertu zan etxetik. Zaila aldian, zaila. Ez baina etxetik. Etxetik noiz juntzan. Hori nahi go. Gerria zi eta Hori ez nahi gogoratzen. Gure nahi zibitzan mazak, hori nahi gogoratzen. Leontzio, tio Leontzio. Ni ez nahi gogoratzen, Leontzio ondala, sorti urte hiltzan dala. Ez da gero, eraman zuen ez nahi gogoratzen nik. Dakizuna gero orduan da zailan hile egin zala, ez da? Han hiltze bela bai. Bai. Eta han da hola, esan dugu luz behantuta.